Oier, azken aldi izan dauketola pentsamendu bat eta ilusio bat itxeko... Ze polita dan katedrala gau ezane. Ja, bueno, hau zan ekarren aziztasun leku marabilloso. Jo, Gasteizeko erdigunen leku paregabea da, tezin diazu ukatu. Habe, bueno, ikusten da. Baina, bueno, ari nintzana, dauketela kriston ilusioa itxeko... Nik bai daukatela ilusio bat. Zina zure ilusioa. Gasteizen parrandan late night show bat sortzea. Eta norengo hori ba? Hemendik... Bale, ni hemen jarriko. Zuan jarri, bai. Bultza ingot, Bai. Bat, bita iru. Hor, leku zaldatu. Venga, beste aldea zu. Hor, venga. Jetxiko. Oh! Bai. Oi! Hortxe. Ostras! Ondo? Bai. Bombo hartuko dugu. Eta nik uste honekin nahiko ondo. Eta hori nondik atera dozu. Txarrakakoa da, lasai. Utziko digute. Zer musik usteztu? A ber, antza hartzen doia, baina late night show itxura ez dauke. Utzi nire kontuan, Kaixo Gabon. Bueno, zuen baimenakin manijo, Bueltatu naiz! Oier, zoru zauz? Osea, honek ez dauke esankaik ez buruik. Hortxe. Holaxe? Ama, gaurkoa bai izan dela txou bat. Gau txou. Aber laguntzen gazun piztem. Oier. Bai. Ondo entzuten da, zane? Bai. Bai, entzuten da, Mikel? Bai, entzuten da, Bueno, publiko behar deu! A ber, norbait publiko? Zuek, bai? Ze instrumentu jotzeko gai zeate? Ni txikitatik harmonika aukitu dut. Ze abesti izan? El himno de la alegría. Nahizu gure programan parte hartu? Noski baiet. Eta zeiteko gai zeate? Esaten duzuna ba. Bai, bomboa? Bomboa, eman nire lagunari. Probatu bomboa, laguntxo. Gogor emanari. Euskalduna zarela nota zaita. Kaixo, Gabon, abestuko dugu zerbait? Guztion batera. Venga, denak batea, zerbait, venga. Edo zer gauza. Baso eta zela. Ja. Trompeta jo, igual, kantakin batea. Behar du, harmonikare bai, ez nekeak, ez da bide txarra, gora, ez da botea, Ja, bueno, vale, eskerrik asko. Kaixo Gabon, animatuko zinakete zeo zeitea? Trompeta. Vale, aldi guzu kanta bat jo trompetakin? Saiatuko zinake? Ez. Hor! Que no me conoce, era como entera, nadie se entera. Y la mirada matarán a tu camisa de amor. A ver, guk, preparatu gau abesti bat. Abesti bat? Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien te tira el gatillo. Está listo. Bueno, hane, badaukat jendea, badauzkat musikok, badauzkat txaloiteko jendea, trompetistak, harmonika, bombo, denetik. Danetatik, eta nondeko... Talentuiko benak kalen daut, hori kontutuka Gasteizen, bai. Uste genuen Gasteizek etzaukala ezer, baina talentua gutxinez Bintzat badau. badau, baina nondaz? Non? Zitxer ikusten. Hementxe, aurrera musikok, txalo! Bombo, hartu, venga, dale, bat, bita, hiru, goazen! Hortxe. Bale, txoin, hane, musikok badauzkau. Bai. Publikoa badaukau. Be bai. Ze falta zaigu? A ber, Oier Late jartzen night showk ze ukitzeue? Gonbidatua. Gonbidatua. Tauko gonbidatuik. Eta non aurkituko. Ideia badaukat. Toma que toma. Konfesioa behar deu, konfesiok eta behar diteu. Kuadrilla bat zeate o zertzeate zuek? Cuadrilla. Txupipandio beto sanda. Nola izen hau zuen kuadrilla? Payaso justiciero. Baina euskeraz izan behar da, mesele. Payaso justicieroak. Vale, ondo. Norbait de konfesio bat,
Seguru zaude naia. Bai, seguru nago. Vale, venga. Bai. Bota bomba. Zure laguno berarekin liatu naiz. Puta coña gitana, naia. Vale, izenak esan daitezke. Pero esto se le pone un pie, Es broma, naia. Naia, es broma. Juan itxe egitera, oraintxe bertan. Baina benetan? Bueno, ba, dira gauzak dira. Vale, kontatuko eguzio konfesio bat. Gora, lesbianismoa eta poliamora. Ba hori, garela denak boierak eta elkartu gara egiteko poliamorismo bat laurekin artean eta sentitzen gara oso pozik hori izateagatik. Yo no he entendido nada. Vicenta, ¿tú has entendido algo? Regular. Normalizatu behar da gazteen artean izatea zein lesbiana zein poliamorista. Eta maite zaituztet neska. Gu, egun batean Abascal etorri zen hemen, Vitoriara. Arrautz bat hartu genuen eta bota nion. Eta bera, esan du Euskal Expresoak etxera, eta polizia eta guztia porrak eman dio. Zaigu, guztiok. Bai, Moreton bat, hemen. hemen, Polizia bai. eman digute. Ertzaintzak, txakurrak! Eskarpesoak etxera! Eskarpesoak etxera! Ni pelotarian nintzen. Eta Bizkaian lehenengoa geratu nik eta beste laguna. Zure pelotako habilidaik erabiltzen ditun, arrautza botatzeko Abaskali. Hori. Zeatik bota zenion arrautza? Atik Abascal oso maltsurra da. Abascal da Papa Noel baina maltsurra. Bueno, kaixo kuadrilla. Ez dakit kuadrilla bat zeate edo? Miau! Miau kuadrilla! Mostratu behar diazu ez zeatik parte hartuko zuen gure programan. Kuadrilla dela, oberena. Ez dakit, galdetuko banizue, unpopular opinion bat. Pera jatzuen azkenengoa peratzat superpolita zen, pero se lo tendría que mirar. Berazkeneko lioa. Berazkeneko lioa. Ez zaudete ados behakin. Ez. Imbezila, dena. Ados zaude. Imbecilla bai da, pero da guapoa. Vamos. Ai. Vale, abestuko iguzu ez zeuze, venga. Ala, salta la gamba! Vale, eskerrik asko, gure programako hautatuk zeate, vale? Bueno, Ane, gaurko kastinak aterantzaiaz sekulako. Jo, gauza bi itzargi, Gaur jende asko dabil, musikarik lortu diteu, eta gonbidatu ere badaukat. Bueno, gonbidatuak. Zela gonbidatuak. Aurrera kuadrilla, sartu musika beka bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru. A ber, beste iketzeo. Baina, esan dugu gonbidatuak arra izango zala, Bueno, baina moldatuko beha honekin, no sé. Venga, bai, ingo dugu. Nola izena zuen kuadrillak? Miau. Vale, esplikatu norbaitek, favorez, nun niatu izena. Gazaldi zergatik? Ba, nire bilagunak joan ziren hondartzara, eta hondartzan zeuden momentuan narko batzuk ikusi zuten. Orduan, korrika hasi ziren, eta narko batek egin zion. Miau! Eta hortik aurrera hola gelditu zen izena. Bai. Programa orkestuko ditu, bale? Hau da gau txou, orduan. Sofa hontan eserizatela eta zuek atzen zaudetela ja, filtroi gabe, bale? Hemen kontatzeana, hemen gelditzea. Eta ez dugu epaituko, ez zera, así que libriak zarie, irosuna kontetako. Bale, hasiko garen lehenengo galderakin. Zein da litekena kuadrillako mozkorrena izatia? Bueno, nik hartzen ditut borratxera oso ona, eta resaka oso handiak izan ditut. Bueno, nik hasten naiz edaten eta ez dut bukatzen, eta edaten dut hasta lagoa de los floreros. Ez dit ematen den. Eta gero resakia pasetako zeitxean zu. Egun aholkuren bat. Bai, edan gehiago edo, bueno, hartu kafetxo bat, bai. Kafe bat ekin ja ez naiz. Bale, hurrengo galdera ekingo jogu. Zein da gehien ligatzen da bena? Jo! Ui, hemen oso argi, Pasa mikrofonoa. Kontatuko iguzte. Baina nire koña, vamos. Segatik esaten da bez, zuzarela gehien ligatzen da bena. Zeo zein gozu, Pues ez dakit, porque vamos. Ni un rosco. Ni un rosco, ni San Valentín, nada. Ez. Zuek zela esango zauien ligetan da bela, ze teknika hauke.
Ay, ze guapo sea. Pero eso es mentira. Zein izan ez bien dela kuadrillako gurasoa. Baten bat oso mozkor jartzen dela eta gero bere gainean egon bidala laguntzen. Guraso alazne. A ver, Alasne, kontatu, zeatik Zeratik nahi zen guraso. miau kuadrillako gurasoa. Miau. A ver, es que, hemengo hauek daude pizkat. No tienen memes. Orduan, egon behar da norbaiteko, berai zantzin deiena. Tipo, beti norbaitek ekarri behar ditu Kleenexak, ni beti ekartzen ditut Kleenexak. Ez badute afaldu, ni gogoratzen di eta afaltzeko, ze bestera ez dute edaten, ez dietuzten. Eta... Afaldu demora galdu ezin da intzuko. Ez, benetan, que luego, boa! Vale. Eta amatxo alaz, bai. Bai, la verdad. Hau ondo, eskerrik asko kuadrilla. Ekarri duzuna. Bai, ez da. Miau, nola bazen aldiz miau bat? Bai. Eta hiru. Miau! Hortxe, oso ondo. Oso Bueno, ona. programa bukatola ospatzeko, txupito batzu dauzkagu. Agindu ez hemen, haizeak hartzen jun. Listo, vale, ezakit bakizten hemen zer esan behar da guain esaldia. Bai, noski. A ver, nola da? Quien no recorre, no se corre. Por debajo del brazo, para evitar el embarazo. Narea, etorri favorez, esplikatu duzu nola da. sonidista. A ver, entzun nola dan, Narea esan. Lelen, el que no apoya, no folla. Vale. El que no recorre, no se corre. Eta besti ez da ya. Por debajo del brazo para evitar el embarazo. Eta gehiago? Por encima del brazo para comprarte un gato. Venga, zuekate, gozen! Bueno, hane, nahiko light show politxagatu zaigu, ezta? Gure lehenengo aldia izateko, txukuna, baino pentsatzen naizela, hasieran esan diazu, ilusio bat zenukala? Pentsamendu bat daukat, enau bakarrik ikusten, batzutan ez dut hor sentitzen, baina bailotaran hilaguntzen, itasnatzerakoan, ura aztertzen dut, honez izanaren zer esan, beti nire parte izango da. Sentimendu bat daukat, enau bakarrik usten, baina ezagutu zintudanetik, zure garunaren loretatik, sartzen utzi zenidan. Pentsamendura oso txikia egintzen talertu, eta besti honetan bihurtu. Gertatzen ari dena, ohartu naiz eta argi daukat bizitza osoa zurekin pasata oiukatu nahiko nuela. Ta ez dizut pena emango, horrela beti gogoa izan dezazun batera egon gaitezen beti. Guri